Bai, egun ondenoi. Hemen, Aikari eta biok ausartu gara lehenak eta ez azkenak izateko itxaropenean, gertatzen denaren eta geuk bizi dugun prozesuaren eta bultzatzen ari garen mugimendu honen inguruko gogoetatxo bat egitera. Bai barrura begira eta bai kanpora begira. Eta aprobetxatu nahiko nuke hau gonbidatzeko jende guztia, gutariko jende guztia eta baita gutaz aparte, gizarte osoa ere, beste ikera gonbidatuz. Nolabait oso importantea delako agertzea, eta agertzea sentitzen dugunetik eta sentitzen dugun horrek gero inguruan daukan agerpena kontan harturik eta sentipenetik ekintzara pasatzeko bide hori nolabait bakoitzak ematera gonbidatuz, ez? Orduan, ni abiatu nintzatek esatetik, oso prozesu kolektibo eta pertsonal potentea izaten ari dela, eta ematen dula hainbeste gauza aztertzeko aukera, eta abitaiko batzu, gaur goizean alik eta zehatzen, bai euskeraz eta bai gazteleraz ematen saiatuko ea biok. Aikari? Bai, hori da, eskerrik asko. Piskat, nik nahiko nuke hitz egin edo kontekstualizatu ze bizitzen nahi gehan, ez? Ze prozesu kolektibo ontara nondik iritsi gehan. Nola har genezake honea iritsi gehanaren ardura alde batetik, kontzientzi hori hartzea, ez gehala egoera baten biktima, baizik egoera ontara iritsi gehala ere bai, ekintza batzutatikan nola funtzionatu dugun kolektiboki, eta kolektiboki eman dian funtzionamendu horiek diala nolabait gure individualidadean, bai? Nola bizi izan ditugun gauzak, ze ardurak hartu ditugun, eta horrekin zer sortu dugunaren inguruan. Horren ardura hartzea, niretzako garrantzitsua da ekintzara pasatzeko barne koherentzia. Nik hori jarri nahiko nuke pixkat ere mugimendu guzti honen erdigunean. Barne koherentzi batekin pasatzea ekintzara, ez? Zuen zuterakoan datorkit, oso argi, behin eta berriz komentatu izan duan zerbait, eta nola gugan, bai neugan eta bai gu, elkarrekin lanean edo ari garen hon artean, gertatzen den egoteko era zaharra, ez? Eta gauzak egiteko era da ohitura eta inertzia zaharren agerpen abin eta horrez norberegan eta ingurukoengan. Eta baita ekintzetan bertan, kalean agertzen garenean, hor badaude patroi oso finkatuak, honea ekarga ituztenak, eta hemendik ateatzeko zeharo kuestionatu behar ditugunak. Bai. Hor badago zer azterturik, aldetik. Bai, niretzako hemen, eta gaina da gai bat, pertsonalki iritsi naizela honean ere bizipenengatikan, ez? Mugimendu guzti hau ematen hasi zanean ere, ez da zer egiten deten, edo ze egin deten, baizik nun kolokatu deten guzti hau nere barnean, ez? Eta horre esaten nahi zena, alde batetik ekintzara pasatzeko ere, Euskal Herrian bereziki badaukagu leialtasunen paradigma baten bizigea. Bai politikoki, bai familiarki, konfort zona hortatik ateratzeko, ekintza hortara pasatzeko ere, zer askatu behar dugu, berrira sartzeko, ez? Horreman behar da individuazio prozesu bat. Gu gara oso gregarioak. Ni naiz oso gregarioa konsideratzen, baina orokorrean bai sentitu zenez beti oso gizarte gregario batetan. Eta horren islada zuzena da kuadrilla, baina beste 1000 bat adibide. Eta hau, niretzat zer baino gehiago da, giza banakoaren agerpena. Eta burujabetza. Taldea izan dadin, gizaki burujabeen agregazio bat, baina nortasuna ardaz bezala hartuz eta leku hartze pertsonaletik abiatuz. Eta hor badaude 1000 bat gauza oso eskola zaharrekoa direnak eta behin eta berriz agertzen zaizkiunak. Lotuta, ez dakit, ardurak hartzearekin, kejatik
kexutik eta biktimismotik ekimen eragilera pasatzerakoan, menpekotasunari lotuta, norbaitek zerbait egin beharko luke diskurso hori. Nola ez du inork egiten ezer hemen, ez? Konturatu erik, neu naizela hori egin behar duena. Neu naiz deitua egitera. Bai. Eta neure izenean, ez inork esan didalako, edo inoren agindupean, edo inoren organigrama edo plangintzaren arabera, sentitzen duana nolabait ekintza bihurtu behar duelako mundua bizi duen egoerarik kritikoenean, bere historian zehar. Ekintzara pasatzeko zailtasun handi bat topatu detena nik neregan, eta ikusten detena ere inguruan gertatzen nahi dela, nik ekintza hori egin nahi detenean, egiten dut, jartzen nahi hortara. Ni iristen ez nahi zenea, laguntza eskatu behar dut. Horren ere, hauskortasun horrekin topatzen naiz. Laguntza eskatzeak zer suposatzen duen, nondik eskatzen dut laguntza, ez? Orduan, hor sentitzen dut, orain arte oso funtzionamendu vertikal baten edo jerarkia baten funtzionatu degula, oso infantilizatuak gaudela gizarte bezala. Orduan, laguntza eskatze hori pixkat exigentzitikan egin dugu, ez? Edo espero nun egitea ez dakiz zer, ez? Orduan, iruditzen zait oso garai politian gaudela, horizontalidade hortan funtzionatzen hasteko, eta laguntza eskatze hori benetan reziprokoa izateko. Eskatzen dezunean ere, benetan sentitzea, eskatzen dugun laguntza hortan, aukera ematen nahi gehala beste pertsona horri ere ekintzara pasatzeko, ez? Askatasun osoan, gainera. Hori da. Hemen gonbidapena da, ekintzara pasatzea, baina askatasun osoz. Ez dago fideltasunik gorde beharrik, zer norberak norbere izenean egiten dio. Edo bakarka, edo taldean. Hemen badago beste resistentzi oso potente bat, kompleju pertsonalaz jantzitakoa eta da, guk esaten dugunean ausartu adi deitzera jendeari, euk esaten duan toki eta ordu hortan, euk dinoan hori garatzeko. Jende askok sentitzen du, bai, baina nik ez daukat, niri jendeak ez dit erantzungo. Ja, ez dauka gaitasunik. Nik ez dauka gaitasunik jendea nigana etortzeko. Esango genu ez dut merezi jendea etortzeko. Hori da. Baina gainera gero, horren bigarren partea da, eta etorriko balira, nola jarriko nintzateke ni talde horren aurrean. Bai. Eta ulertzen da hor, badago, bakoitza ditu bere doaiak. Baina, nik argi daukat, bihotzetik hitz egiten duenean denok komunikatu egiten deula. Eta hor arazo nagusia da daukagun konexioa geuganako. Eta deno daukagu deskonexio hori, disoziauta gaude neurri handi baten, eta gaina hori bultzatu izan da hamarkadetan edo mendeetan edo milak urteetan. Eta onartuz ematen dela, ez da gure benetako izatea. Gure benetako izatea da, bihotzetik hitz egiten dugunean, taldeari zuzentzen gatzaionean, hortik, heldu egiten da taldera, mezu hori. Da gaina, horrek dauka resonantzia talde osoan. Tribu osoa sentitzen da ukitua. Puntu horrekin konektatzea da ezinbestekoa, honi buelta emango badio. Justo proposamena da hori betirako etetea, konexio hori etetea betirako, eta justo antidotoa edo txertoa da, justo konexio hori indartzea. Eta horrek ematen dio pertsonari jendea deitzeko adorea, eta jendea baletor, jendearen aurrean talde hori zuzentzeko gaitasuna ere. Eta horrek egin gaitu osatu. Bai. Ze hori geurea da. Bai. Neurea da eta gurea da. Talde osoarena da. Eta hori taldeak errekonozitu egiten du. Taldea esan da, beste gauza bat sentitzen dutena, ze gertatzen nahi da orain taldeari pertenentzie bat eukitzeko menpekotasun hori, sentitzen dut hori dela gizartean kolektiboki daukagun itzal bat, daukagun behar bat, ez? Orduan, niretzako oso polita da ere garai hau bakoitzaren izana, individualidade horrekin konektatzeko eta sentitzeko pertenentzia guri badaukagula, ez? Eta maitasun horrekin konektatzeko. Eta ikusteko nola daukagun itzal hori pertenecer a algo esaten dana, ez? Euskal Herrian bereziki aipatu duzun bezala, kuadrillak, familiak, hor leialtasun bat desberdin pentsatzen hasten balin banaiz, demagun, ez?
gure familiak pentsatzeko modu bat dauka, sinismen bat dauka gai honen inguruan, orduan ni desberdin pentsatzen azten balin banaiz, ez naiz tribu hortako parte izango. Zer gertatzen nahi zaigu horrez? Zer gertatzen nahi da leialtasunekin? Eta hor sentitzen dut ere oso polita dela ere jakitea errespetatzen beste pentsakera bat daukan pertsona baten momentu hontan beste sinismen batzuk ditunak ere bere prozesuan daola. Eta maitasuna jartzea ere beste pertsonaren prozesuari hor bateratzen gehalako guztiak, ez? Eta prozesu hortan bultzatzaile, inposatzaile izan beharrean, inspiratzaile izatea bakoitzaren askatasun individual hortara iristen ari geanean, edo behintzat asmo hori daukagunean, ez? Bai, ari hortatik oso kuriosoa izan niri, nik ez dakit ze ideologiatakoa den, nik ezagutzen da beste jente plazetan edo hortik gabiltzanean, nik ez dakit ze ideologiatako jendea den. Da, ez dit bost ajola. Bost. Zeren dago zerbait, horren aurretikoa dena, prepolitikoa dena, eta bizitzarekin lotuta dagoena, eta nolabait arriskutan sentitzen zaenean agertzen den zerbait, batzen gaituna. Horrek ez du esan nahi erraza deni beti, ez egitxe horik ere. Baina bai badago zerbait transzenditzen duena ideologiaren maila hori. Azken baten ideologia badauka bere tokia, baina sustraia sakonagoa da hori baina. Bai. Eta orduan guztiz horrekin aurkitzen naizela, usango nuke ni neuk, oso oinarrizko mailan sentitzen naizenean jendearen gandik hurbil. Dudai barik. Eta hor badago zerbait oso geurea dena baita ere. Ideia da azken baten azaleko geruza bat, baina arriskua da ez bada oso ondo kohesionatuta norbere izate sakonarekin bihurtzen da hoxe, esan dudan banaketa eta disoziazioa. Ideologiak ez dituzten zer gertatzen den gaur egun ikusten. Bai. Hau da, harrigarria. Eta ideologia desberdineko pertsonek nola begiak irekitzen dituztenean gauza bera ikus dezaten. Ikus dezaketen. Hau da, zerbait desegingo balitz bezala, arutzago joateko. Orduan, hor sortzen dira, zuk esan dituzun, fideltasunak, honek esaten badu, honek hau badino, nik hau nola sinistuko dut. Ostia, errez, kargutu dagoenari, ez ideari, baizik eta gertatzen ari denari. Zergaitik behar dugu, beti ideologia bat eukitzea. Zein da horren atzian dagon beharra, eta zuk esan dezunaz, sentitzen dut oraindik gaudela nolabaiteko nerabezaro energia konbatiente hortan, ez? Nortasunetik, nire barneni hortatik, identidadea hartzeko prozesuak ematen duen beldurretik, identifikazioak ematen duen erosotasunean sartuta, ez? Identifikatzen banaiz talde batekin, identifikatzen banaiz ideologia batekin, gero frustrazio bat bizitzen baldin badet, badaukat nori bota errua. Hori da mekanismoa. Orduan sentitzen dut ere oso garai polita dela hortaz jabetzeko, izan ere energia hortan egonda datozkigu behin da berriro aukerak. Nerabezaro energia hortan badator autoridadea gogor, badator nolabait hori aldatzeko gonbidapenak badatoz, ez? Seinale horiek badatoz etengabe. Daude, da permanentea, gonbidapen hori da permanentea. Ona etorri geha egiteko izateko ohitura batzuk eskutik ikarrita. Noluen aldatzeko konturatu egin behar gara, zer ekarri gaitu nona, eta ekarri gaitu menpekotasunean funtzionatzeko, delegazioan funtzionatzeko ohiturak. Geure izatea utzi dugu, geure indarra utzi dugu beste batzun esku. Da bain, beste horiek utzi gaituzte zintzilikatuta, brotxari helduta, ez? Tetxuan brotxari helduta, ez dago ezer. Ume zurtz gehatu era, erakundeek ez gaituzte zaintzen. Piskat, aztertzen dugunean gertatzen dena, hau ez da hausten. Ume zurtz. Traizioan, da bain zer? Oain ditugu bi aukera, edo hori izkutau eta ezer gertatuko espalitz bezala jokatu, edo esan, hemen hasi egin behar gara. Garatu egin behar gara, buru jabe izan nahi duen edo proiektu hortan dagoen jendearekin kontaktatu eta estruktura sanoak sortzen saiatu jakinik,
gaixoa gaudela, baina osatu nahi dugula. Eta hori bihurtu gizarte referentzia alternatibo bat. Eta hor aurkitzen da, sendaketa pertsonala, sendaketa sozialarekin. Gure gizartea oso gaixori dago. Ustelduta dago, zeharo, goitxik eta bera. Da hori, hortaz konturatzen garenok ideologia desberdin dago jende izan gaitezke. Baina ustelduta dago. Zenbat leku emateko gaigea, kanpo egiturak, gure barne egituraz hitz egiten dula jabetzeko. Bagoaz, ni neu ere ez, sentitzen dut, noala egitura berri bateruntz, kriston beldurra ematen ditena. Zer dago, badakitelako, ikusi dezaketelako nire barne islada dala, kanpoan sortzen nahi dan egitura eta askatzen nahi dan giza egitura horrek ere eramaten dau nire barne egitura askatzea, ez? Orduan, sentitzen dut egitura bat eta bestearen artean utxune momentua behar dela, esperientzi batetik bestea pasatzeko bezala utxune hori, erori dan guzti hori, zer da erori dana eta zer eraikin nahi deten. Ze beldur dago hor, eta sentitzen dut hor gaudela oantxe bertan, beldur hortan denak, baina guztiz polarizatuak. Bat polarizatzen, alde bat gero eta gehiago polarizatzen nahi da nenean, bestea ere polarizatzen nahi da, ez? Eta beldurra, itzaletik bizitzen egean, beldur horren beste aldean dago maitasuna. Orduan, sentitzen dut ere, maitasunaren begiradape hortan, elkartzen nahi gehala, ematen nahi diala, inoiz, sinistuko ez genitun taldeak elkartzen nahi gea, ideologia desberdinetako pertsona batzuk ateratzen nahi dira, nola hau eta hau gauza berdinataz hitz egiten nahi dira, nola hau eta hau puntatik puntara egon dianak orain arte hemen nahi dira elkarlana egiten, ez? Edo bintzat leku berdina begirada berdinakin. Hor dago, niretzat puntu garrantzitsu bat, beldurrarekin kontaktatu beharra, beldurra transzenditzeko. Hori da neure esperientzia. Ni beldurretik nator, ni beldurra naiz, beldurra enkarnatua, dudaik gabe. Baina naiz hor geratu zorionez, fase hori, pizkat, ez dut gainditu, baina bihurtu dut ekintza. Eta zertarako ekintza? Gertatzen dena seinalatzeko, baina batez ere zaintzarako strukturak sortzeko. Dakidalako inguruan dagoena zaintzen badut, zainduago nagola. Justo orokorrean bizi dugun eskemaren kontrakoa. Hau da, egoismoagatik zaintze zaitut, aitortuz beldur naizela eta zure konplizidadea bilatzen duela elkarrekin bizirik irauteko. Hori da benetako txertua nire ustez. Eta hor sortzen dira kriston erronka zailak, ze eskaude dituta horretara. Eskaude dituta ematera. Jartzen gara, ume txikia bezala, baita edozein eskalatan, edozein gizarte eskalatan, baina maila pertsonaletik hasita, kexuan, exigentzian eta eskaeran. Oso zaila egite zaigu harremana hastea ematetik. Eman egiten dizut. Zergatik? Bai, espero dut zerbait bueltan, bai, baina hasten naiz ematetik. Gaur egun mundua bizi duen egoera eta Euskal Herria bizi duen egoera bakarrik da posible nolabait aprobetxatzea garapenerako eta biziraupenerako justo ematen dugunetik. Bakoitzak zer ematen duen, horreri esker eraikituko da zerbait berria. Zaharra jauzi da. Bai. Jauste horrek iraungo du, ez dakik uzema denbora. Batzuk aleginduko alik eta laburrena izaten jauste hori, eta alik eta jende gutxien azpian harrapatzen aleginduko. Baina, hori jauzita dagotez. Eta berria eraikiko da, ematen dugunetik. Horretarako, pasatu behar gara biktimismotik eta eskaeratik, eta exigentziatik, ematera, eta ematearen garrantzia estruktura bihurtzera. Eman zer dena, baita geure diruak, ze nik pertsonalki sentitzen duena nire dirua ematen nahi naizela neure persekutorei, neu persegitzeko. Neu eta neuk maikio dudan jendea eta neurekin ikuspegia konpartitzen duen jendea persegitzeko. Eta hori ezin da izan. Beraz, eman nahi diot nik
zaintza bultzatzen duenari, Bai. zaintza bultzatzen duten estrukturei. Eta horretarako argitu behar da zaintza zer den, eta zertan oinarritzen den zaitzaren inguruko diskursoa alde batean edo bestean. Zeren zaintzaren izenean, irakaskuntzaren izenean, osasunaren izenean, sarritan gertatzen da, eta kasunetan gertatzen da, askoren iritziz, justo kontrako lana egiten nahi gala. Da ni irakasle naiz. Bai. Eta irakasle izanik, irakaskuntza aldarrikatuz, agian irakaskuntzatik alde egin behar dut, irakasteko, Bai. eta irakaskuntza defenditzeko. Agian gertatzen da gauza bera medikuntzarekin, eta ekonomiarekin, eta politika egintzarekin. Eta horretaz, hitz egin behar da. Bakarka, talde txikitan, talde handitan, eta mundu mailan. Haizea, ekintza konkretuetaz, datozkit mugimendu hontan gaudenak, ekintza berri eta asko sortzen nahi dira leku askotan, ez? Eta hor, gauza bat sentitzen nabil, eta da, zer ekintzara pasatzeko, ze apego daukagun emaitza. Jo, ekintza hau ez dut egingo, zetik igual ez du ematen nik nahiko nuken emaitza, ez? Igual ez datoz hogei, igual, eta bi bakarrik banin badatoz, ez? Ze gertatzen zaigu apego horrekin, emaitzak ze beldur sortzen digu, ez? Hor, Emilio Carrillok, Beñola, sarri izango zu, baina ni Beñola entzunion, ze gertatzen zaigun. Hau da, gaude ohituta 100 lortzeko perspektibakin ekitera. 100 espaditugu lortzen, ez du merezi mugitzerik. Eta justo horrek gaitu paralizatu. Bai. Haitik, proposatzen den honetan, bilatzen da, sentitzetik berehala pasatzera ekintzara, eta ekintza horrek lortzea ze edoa momentuan. Txikia, bai, txikia, baina lehen pausua izango da bigarrenaren aurrekari eta bigarrena hirugarren aurrekari, da orduan mundu berria sortzen da pausu txikiak emanez. Bagaude gehiegi emaitzei begira inmobilizatu egitea ditu. Bai. Ze, nik zer egingo du, zergatik hongo naiz konzentrazio batetara ni, ze ez badaude 200 baino. 200 da bat egon, 200 izan, baina justo mugimendu pertsonal horrek sor dezake inork imaginantzen ez duen eragina. Eta gure kasu honetan hori gertatu da. Bakoitzak eman duen zirkin hori, egin duen pauso txiki horrek, jarri gaitu, oso perspektiba interesgarri baten barruan, ni neu behintzat, Bai. Beñola jaso nuen telefono deia nire dentistaren aldetik, gero bihurtu zena beste dei bat, gizartera dei txiki bat, horrek jarri nau beste esfera batetan, beste orbita batetan. Horrek esan nahi du oso gauza txikiak, toki egokitik eta modu egokian planteatzen direnean, kriston indar transformatzailea dukela. Eta hori da aldaketa. Hor, hartu emanaren artean, sentitzen dut, emaitzaren zai gaudenean, jasotzeari gehiago begiratzen diogula, emateari baino, duda iparik. Bai, orduan, hori da gizarte bezala ere itzal, individualki begiratu genezaken itzal hori, ez? Zamano, nik eman egin nahi dut. Gero jasoko detena izango da izan behar duna, ez? Eta jartzen balin bagea, ja, emate hortan badagola jasotze bat, ja badagola barne elikatze bat, badagola nolabait kanpo kuantiko batea pasatzen zea, inoiz eman ez dezun hori, ematen dezunean modu hortan, ez? Ja ez hainbeste beldurretik, emaitzari begira gaudenean beldurretik ematen dugu, eta ez bada jasotzen, eta ez badauka hainbeste erantzun, baina ematen bali bade benetan hemen ateratzen zaitelako, ez? Eta bada honean alineazio bat bakoitzak bere buruakin eta koherentzio horren barruan, emate hori ja jasotze bihurtzen da. Bai, eta horren adibide argia neu naiz, nik beti espero dut, beltan zerbait jakina. Baina, horretaz jabetzeak, ematen dizu aukera, esateko, bale, horrela da, baina hain, egingo dut dagokidana. Eta gertatuko dena, baina egingo dut dagokidana. Bai. Da egiten azta izenean dagokiana, hombre, gertatzen dira gauza kuriosoak. Gertatzen da, agian konturatzeaiz, ematen duan hori da, euk jasotzen duana, bueltan. Bai. Hoxe, emate hori da jasotzen duana. Eta, horregatik justu hain zuzen da, hain garrantzitsua, aztertzea nondik ari naizen zer ematean, eta zer eragin daukan horrek, teorian, aldarrikatzen duan hortan, aldarrikatzen duan horrek daukan oihartzunean inguruan,
igortzen dugun benetako mezua bereiziz igortzen degula usten degunetik, eta zegero hortik zer jasotzen duen aurrean dagoenak, kalean agertzen garenean, komunikabide baten segunetan nola hitz egiten duenean, bilera batetan nondik hitz egiten duanean, ze hor, geure harridurarako, sarritan gerta daiteke, nahiko genukena edo usten duguna komunikatu nahi dugula, jasotzea aurren dagoenak, justo kontrakora. Hau da, nik lagundu nahi diet, baina eurek eraso bezala hartzen dute. Bai. Orduan hor, autua da, nik nun nahi dut jarri. Neure narzisismotik, neure beharrei soilik erantzunez eta gaina horren kargo egin gabe. Sarritan norbere beharrak oso inkonstientea dira. Da agertzen dira, da zara konturatzen. Horren azterketa egin ondoren, nahi dugu benetan interlokuzio baten jarri eta entzunak izatea lortu. Entzuna izan nahi badut, edo ikusia izan nahi badut, zaindu beharko dut, bai neure introspekzioaren ondoriozko birkokapen bat, baina baita ere kode jakin bat erabiltzea eta ez beste bat, mezu jakin bat eta ez beste bat, eta ni permanentemente aurkitzen naiz hor kontra esanetan, neugan. Bai, revizio permanentean ere. Hori da. Nik uste dut hori dala momentua, ez? Goazen, jarraitu dezagun, prozesuan gaude, bakoitza gure prozesu individualian, eta gero kolektiboak ere bai prozesu baten, ez? Eta etengabeko txekeoan, eta etengabeko txekeo hortarako badatoz kanpo elementuak, edo badatoz pertsonak, edo badator autoridadea, badator legea, badator txekeatzeko egoera hontan nor azaldudan, zen mezu daukan niretzako, eta hor, nik nun, alde batetik nun kolokatu nahi zen alabeharrez, eta gero eraldaketa edo alkimia prozesu hortan ere nun kolokatu nahi deten. Ze ekintza ingo deten nik barrutik, hori aldatzeko, gero hori kanpoan ikus dedin, ez? Nik hor patentatuko nuke PCR bat, benetako PCR-a. Identifikatzen duna bakoitza non dagoen, zerk kutsatzen duen bakoitza, ze virus edo ze demontre daukan norbera kutsauta. Eta hemen, hau esplizitatzeko, igual nahiko abstraktua bihurtzen ari da diskursoa, baina hau oso konkretua izan daiteke. Datozkit bi gauza, gure mobilizazioen inguruan eta gure agerpenen inguruan. Izan behar dute zaratatsuak, bai. Eta mugimendu askokoak, ala izan behar dute isilak eta geldi egotea nagusitzen direnak. Horrekin lotuta, norbait ekintzara pasatzen denean, horregatik gonbidapena jendea ateratzeko ja ekintzara. Hor bakoitza konektatuko duen zein dan bere gaitasuna. Bueno, ni nire gaitasuna edo nire indarra da antolatzea. Edo nire indarra da soinua egitea. Edo nire indarra da isiltasunetikan ekintza hori zabaltzea, saretzea, nire gaitasuna da, ezak zer, horregatikan garrantzitsua da bakoitzak besteari itxoin gabe edo taldeko gonbidapen baten zai egon beharrean, bakoitza barrotik esan nik hau eman nahi dut. Hontan naiz ni ona, ez? Hau gustatu izan zait beti da, ni txikitatik oso ona izan naiz, adibidez, nire kasuan komunikatzen eta saretzen jendearekin. Bueno, hortan jarriko naiz. Saretu. Eta gero jungo dia etortzen pertsona gaitasun desberdinekin eta horrekin sortuko da benetako ekintza potente hori nun zabaltzen jungo dan bera bakarrik, inertziaz, ez? Pentsatu gabe, noaino iritsi nahi degun, iritsiko gea iritsi behar dugun lekura, eta beha noaino iristen nahi gean gainea, ez? Bai, eta hortaz, horri jarraituz, ohitura badago, herri honetan da munduan orokorrean, gauzak aldarrikatzeko zarata askoz eta zalaparta askoz. Ni betidanik izan dut, eta aspaldi honetan, bi hiru aldiz aukera izan dut baieztatzeko hori baita ere, isiltasunaren indarra zenbatekoa den. Pertsona batek isilik eta geldi jartzen denean, edo talde bat isilik eta geldi jartzen denean, baina isilik eta geldi izan behar du. Ze asko kostatzen da isilik eta geldi geratzea. Ze deitzen dira agerraldi isilak eta geldia, baina eska isiltzen ez gelditzen. Horrek asko dino gutaz, bai maila individualen da bai maila kolektiboan. Orduan, hor badago asmatzerik nola kombinatu algara aldarrikapena
esplizitazioa eta mugimendua eta zarata, baina baita isiltasuna, gelditasuna, impekabilidadea eta egote soila. Bai. Eta solemnidadea. Nik uste dut, hau bigarrena askoz azpimarragarriagoa dela, zeren ez da hain ezaguna, gure kulturan bereziki. Euskal Herrian beti izan da dena oihuka eta ahalegin handiz, neke handiz, esfortzu handiz, eta agian badago hor eremu bat, kode bat, oso potentea dena eta deskubri dezakeguna, denik aldarrikatzen duena. Eta honen beste agerpen oso anekdotikoa, baina oso ardatzean jotzen gaituna, da horrela dakite gainera inposatzen digutenak maskarila madarikatu hau. Maskarilaren inguruan sortzen den, ez dakit, nola esan, eztabaida edo, mobilizazioetan oso esanguratzea egizait. Zen, gu hemen gaudenok, denok dakigu maskarilan eragina zen kaltegarria den osasunentzako. Eta ez geu kapritxoz dakigulako, baizakita. Dakigulako zientziak horrela dinona. Honela erabilita, maskara, hain zuzen. Da gehiago maskarila sanitarioa baino. Baina horren inguruan sortzen dira oso eztabaida interesgarriak, eta ulergarriak dira posizio denak, baina sarritan, neure inpresioa da, maskarilari ematen badiogu geure agerpenetan protagonismo bakarra edo nagusia, galdu dezakegu aukera arutzago joateko. Nola, erabiliz maskarilaren erabilera bera, simbolo bihurtuz inposaketa eta bortizkeria abusatzaile, bortxatzaile hori erabiliz, salatzeko bortxaketa hori. Adibidez esanez, hemen nago mozorroturik neure burua kaltetzen, eta ikusten nola jendea kaltetzen ari den bere osasuna, inposaketa bortitz azientifiko eta amediko baten eskutik. Nolabait, praktikara junda, ni sarritan aurkitu izan naiz, deitu dugu mobilizazioa, maskarilaren inguruan sortzen bada gatazkarik eta giroa ondatzen bada, gure presentzia kalean bihurtzen da desatzegin, baita neuretzat ere. Bai. Da horrek nik neu gonbidatzen neu barriro eskutera mobilizazio horretara. Juteko egin behar dut, barne azterketa bat esan, hau da, momentu konkretu bat, arutzago joanez, bueltako naiz. Baina sortudan egoera violento hori, saiestu zitekeen, nire ustez bai. Nik nola saiesten dut hori, da, nire esperientzi pertsonala, ni 2 ordurako egin naiz mozorrotu. Da, jantziko dut mozorro zeharo desatzegin, zeharo inhumano, da zeharo bortxatzaile bat, mozorroa deritzoana. Bien, antzestuko dut, bermatzeko 2 ordutan egongo naizela kalean, neuk igorri nahi dudan mezu bat igortzeko gizartera, modu impekablean ikuslearentzako. Ze ikusleak, ni maskarillari gabe, sentitzen banu, arrisku bide, irresponsable eta nola izateko antisozial modura, ni hurbilduko naiz persona horrengana, berari konfiantza transmituko dion mozorroarekin. Jakinik kaltegarria dela mozorro hori niretzat eta beretzat. Baina hori gero esango diot. Momentua helduko da hori esateko ere. Agian esango dut maskarilla jantzita, mikrofonotik esango dut, zein kaltegarrian eta zein opresiboa den eta zein kaltetua garen bai alde batekoak eta bai bestekoak. Baina neuk, presio hori ordaintzen dut, arutzago den zerbaiten atzen. Nolabait, ateraz neure desio gordinenetik, ze nire desio gordinen da, maskarilla hori kendu. Arnaz hartzea. Eta arnaz hartu. Eta hori utziz, bigarren plano batetan, lehentasuna daukalako beste zerbaitek. Ni agertzen naiz hemen, eta ordaintzen dut zeuk jartzen duzun presioa, zurekin elkarrizketan sartzeko. Gizartearekin elkarrizketan sartzeko. Esateko, maskarilla oso kaltegarria dela. Eta inposaketa baten bidez nik jartzen dudala. Baina presnago salneurri ordaintzeko, zurekin elkarrizketan sartu nahi dudalako, zerbait importantea badaolako, atea irekiko diona guzti honi. Eta uste dut hau, oso modu desberdinetan aztertu daiteken arren, seinalatzen ari naizena oso interesantea dela erreparatzeko, batez ere kontutan izanik, zein garrantzitsua den gaur egun. Erreferente sozial potente bat sortzea, da ni sentitzen dut
badagoela hemen zerbait oso potentea, zaintzarekin lotua hain zuzen sortzen ari dena, eta ezinbestekoa dena, umezurtz dagoen gizarte honen kasuan, baina kontutan izan behar dugu nondik abiatzen garen. Eta abiatzen gara ikusiak izatetik oso jende kaskarina, txikilikuatrekoa dela bat, terraplanistak, magufoak, espainolistak, boxekoak. Hau da, 1001 epiteto daude hor, gainera batzuk oso ondo eraikita mediaren bitartez, eta baita inteligentzi zerbizuen aldetik, eta baita persekutoren aldetik, oso ondo diseinatuta, anulatzeko printzipioz interlokutorea. Orduan, hortik abiatzen gara proskrituak. Gu gade, baztertuta, gu gara agoteak zirenak. Garai baten, ez? Markauta gaude. Eta gugan hurbiltzen dena da, markauta. Abiatzen gara -10. Eta -10 heldu nahi dugu egunera. Abiatu behar naiz, -10, ia 0ra heltzen naizen. 0ra heltzen dakau kriston lana. Horrek exikitzen dugu handik, baita sakrifizioa ere, sakrifizio hitza ez da egokina den, baina nolabait, kontzientzia hartze batzen bila artez, priorizazio prozesu bat, esan ez, bueno, pausuz pausu, nola bihurtu naiteke ni norbait serioa bezala perzibitua izango dena, beste alde hortatik. Netzako hor datorkidan hitza da empatia. Empatiak elkartzen gaitu. Empatia sortzen dugunean, gerturatzen da jendea. Ni esperientzia hori eukitzen egea, ez? Behin da berriro. Orduan, zaintzako hortan, nik uste izan behar duela bidirekzionala. Zaintza, niretzako nire kasuan adibidez, zaintzea, irudia, zaintzea bestearen beldurra, bada momentu baten beregana gerturatu nahi balimadet, edo bera niregana gerturatzea nahi balimadet, bere baldintzetan izatea, bere sinismenen barruan, maskararen erabilerakin, edo ez dakit. Eta hortikan nik adieraztiko dut nire mezua, ez? Orduan, hor nik barnetik, hausnarketa hau ekarri nahi dut, ez? Niri denbora eman ditelako, ni hasieran azarretik, maskara jantzi behar dut, ez dakit zer, eta askatasuna barne egoera bat bezala. Osea, ez kanpo egoera bat, zetik hor berriro sartuko ginak ere bai biktimismo hortan, ez? Orduan, barne egote bat bezala askatasun hori. Maskarakin, maskarari gabe, eta barne egote hortatik berdin du maskara jantzi, berdin du burka bat jantzi, berdin du zer jantzi, hortik sentituko dut barneko askatasun hori bestearen gana iristeko. Eta hori sentitu egiten da eta jendea badator. Eta gure ekintzetan ikusten dugu, guk adibidez Donostiko ekintzan jendea gerturatzen nahi da, eskertzen nahi da, gerturatzen nahi dira pertsona batzuk, inkluso ertzainak eta guzti, ja beste jarrera batekin daude, ez? Beste modu batea datoz gure gana. Hor nahi nun, ertzainen kasura jo nahi nun, ze oso adierazgarria da. Nola izan gai norbera, multa jarriko dizun ertzaina, edo, bueno, bere kasuan, ez dakit, beste edozein polizi mota, berdin zaite ertzaina, zein beste edozein polizi, o beste edozein aginte erakunde. Nola jarri hor, nik oso argi ikusten doan abuso egoera horren aurrean, abusatua sentitzen naiz, ezagutzen du legea adibidez, da naiz da ez ezagutu lege guztiak ez dira justuak, hain zuzen, orduan nik izin dezaket oso sakoneko injustizi sentsazio oso sakona, eta gaina izeleik egala legearen kontra doan zerbait, positiboki dakizu horla dela, baina nola hor begiratu pertsona horri arutzao. Horrek ematen du kriston autoridadea. Bai. Ni atxilotuta noa, baina nik autoridaderik ez du galdu. Bai. Ni naiz heldu, zorionez, egoera hortara, hartzen ditut neurriak baita ere, aurretiaz hartzen ditut neurriak, beti ez da nahiko, ze bestela inor letzate jungo inoiz atxilotua, baina oso importantea da hor, konturatzea badagoela toki bat, uniformea zarutzao behiratzen diona pertsona horri, uniformea jartzen dizu
multa. Uniformea bizi dezu abusatzaile moduan, horrek suposatzen duen guztiarekin, ze uniformean ostean dago, estatu estruktura edo, en fin, makinaria devastadore bat egon leike, bere kasuan, baina ni zuzentzen banaiz pertsona horrengana, bere familiarengana, presente badut bere familia, bere aitona amonak, bere seme alabak, eta gai banaiz esateko aita esplizituki zergatik nagoen kalean, eta banagoela baita beragatik, eta bere seme alabengatik, eta bere aitona amonengatik, hori heldu egiten da. Agian lehenengoan ez, agian denei ez, baina batzui, lehen momentutik beste batzui, denborarekin. Eta azkenik, denen gana helduko da, zeren mundu berrian, denentzago tokiareki berda. Eta hori total lotuta dago, aztertzearekin, ni nondik ari naiz bizitzen egoera hau. Hor galdu ekin du papelak, neuk ere bai. Papela galtzen baditugu, jausten gara, justo besteek espero duten jokoan. Violentzian, erantzun gordinean, bortitzean, konfrontazioan. Justo galtzeko diseinatuta dagoen terreno hortan. Hori terreno lokatz hori dago guk galtzeko diseinatuta. Da hori bultzatzen da. Horra adibidez, niretzako mina handi bat, nik nire azalean bizi izan dut, eta mingarria izan zen, eta ulertu nunean esan, hemen da niri aldaketa egitea tokatzen zaitena barrutik, ez? Da separazioak ekartzen duen mina. Eta hemen gizarte mailan hori da estrategia, separatzea. Hor daude etiketak jartzearen helburua hori da. Ja, terraplanista bat bezala ikusten badet, edo ez dakit zer bezala ikusten badet, ja ez dut pertsona bat, ni bezalako pertsona bat bakarrik ikusten, jazta beste kolektibo bateko parte da, ez? Orduan horrek beldurra sortzen du, eta hor maitasunan itzalea juten egea, ez? Orduan, ze garrantzitsua iruditzen zait, esan dezuna eta bat nator eta gaina esperimentatzen egea, zetik guk pertsona bezala iten egea, baina badago beste zerbait ere badoala hor, kontzientzi hortan, gizarte hortan eta kolektibidade hortan, ez? Eta da, osotasuneako begira da hori. Maitasuneko eta elkartze, lehen aipatu duzun tribu horren maitasuna. Eta ikustea ere bestearen beldurra, nire beldur berdina dela. Baina bakoitza gaude beldur horren polarizazio desberdinetan, ez? Orduan nik nire polarizazioari jakiten manimadet ere sinismen batzutan dagola eta beldurrean nagola, hor ikusi ezaket bestearen beldurra. Bestearen beldurra. Ikusten duzunean bestearen beldurra nola bihurtu den agresibidade, violentzi edo abuso, hor klak egiten da. Da hor, aurkitzen duzu zeretokia sortzen da empatia, da heltzeza asko sako nago. Da guk honetan, badakizu izan dituzula esperientzi potenteak, ertzainak ginen zuzen, nik ere bai. Oso potenteak ere. Nola, hor dagoen puntu bat, klak egiten duna. Da hor, bakoitza den hori izaten jarraitzen du, baina ja, ezkera berdin ikusten. Gure autoriade hor dago, gure indarra hor dago. Gure indarra ez dago nire ustez, hau da, nire irakurketa. Nik esatean, ez dut jarriko maskarilla. Baizik esatean, bueno, nik maskarilla jartzen dut, bortxaketa baten ondorioz, prezioa ordaintzen dut, zurekin elkarrezketan sartu ahal izateko. Eta zuri esateko, jartzen duala maskarilla, hemen egoteko, zu eta zure familia ere zaintzeko. Hor da gure autoridadea. Eta hor gara irrebatibleak. Beste arlo guztietan galtzaile gara, gara gutxi, oso gaizki ikusia gara, oso difamatuak, ditugu munduko eragozpen guztiak. Baina dago toki bat, autoridadez jantzia, inorrez lez. Inoiz ez lez, esango nuke. Inoiz ez lez, da mundiaren historian momenturik larriena, eta inoiz ez lez oso gutxiengo baten eskutik agertzen dena gizartean. Baina autoridadea hor dago. Zaintza hor dago. Beste guztia da abusua, hori da zaintza. Zaintza, autoridadea, gauza guzti hauek esan da, nahi datozkit alderdi politikoak, adibidez. Zer gertatzen ari da politikariekin? Nire kasuan hasieran, nun daude
politikariak, zer esan behar dute? Baina nik kontuatzen naiz hor negola ere nerabezaro energia hortan, ez? Aber, esaten diguten nire partidokoek, nire sinismenetakoak zer egin behar deten, ez? Ni identifikatuan nagon talde horrek esan diezadan nun posizionatu behar naizen, nola pentsatu behar deten. Aitak edo amak esaten. Hori da. Orduan hor azarrea, frustrazioa eta hor sentitu nintzen ni benetan umezurtz, eta nik uste dut Euskal Herrian bereziki gizarte mailan ere hor sentitu ginala umezurtz. Denborakin ikusi dut hori mesedegarri izan dela. Alde batetik guretzako, ez bat ozaita eta ama, bazkaria prestatzea, nik egin beharko dut, ensalada, arrautza fregituak, edo momentu hortan ateratzen zaitena, ez? Bale, horrek ekarri gaitu ere, kolektibidade hortatik, individualtasun hortan nik nun kolokatu nahi dut. Ze ekintza egin nahi dut, baina ez nahi zen ausartzen egitea. Beste aldean ere, beraiei, ekarri diete politika munduko kolektibo horri, ekarri die ere bai, hainbeste denbora egondia isilik talde bezala, orain ja banaka, individualidade horiek, ja alde batetik edo bestetik haidia zerbait esaten. Arnasten. Eta gaina gonbidapena da, ja beraiek talde eraikitze zar hori ja erori da, ja inork ez du sinisten, ez dugu sinisten hortaz, hor mesedegarria izan da, oain arte hauek beti ondian ni babesten eta oain nun daude, niri umezurtz utzen haute, ez? Orduan, orain ja bada garaia politikari horiek banaka ateratzeko, eta esan nik hau. Zabanako gisa, uniformerik gabe ere. Uniformerik gabe, eta behintzat aldarrikatzen duguna mugimendu hontan edo usten dut biokortan bat gatozela ere, ez dut behar hainbeste besteak esatea zer egin behar dan edo nun dago baizik. Eseri, mai baten eseri eta entzun, eta informazio bideak iriki. Eta ja ez jarraitu gehiago kapatzen, ez jarraitu gehiago domestikatzen, baizik eseri eta guazen entzutea, ez? Guazen elkar entzun bat egotea, bai. Hor dago, bai, nik galdera bat egiten dut beti, neku zuzentzen dituan bileretan, eta da, bihar bertan dena pikutara badoa, dena da dena, da gazu zeure seme alaba, zeure familia, zeure, ondasunak eta barrak, ze ardatz da ezinbestekoa indartzea edo sortzea. Eta horrek jartzea ditu maila prepolitikoan. Da hor sortzen da, biziraupenerako kanpamentu espiritua. Eta hor, nik uste dut, struktura politikoak ez daude. Nik ez dakit sortu dituen inork inoiz guzaintzeko. Nik izango nuke ezetz. Struktura politikoak eta oina argia agertzen da, partidu politikoak, sindikatuak eurek, erakunde guztiak, oso kontrolpean daude. Ez da agertzen kontrolatzailea biztan, baina argi ikusi da bain, zerbait dagoela guzti horren ostean dagoena, makinaria zuzentzen. Eta hor bizia ez dago presente. Hor bizia astu da. Hor daude beste lehentasun batzuk. Lehentasun oso makabroak izan daitezke batzun iritziz, oso kezkagarriak, nire kasuan oso kezkagarriak, ez dakigu zer gertatzen den, baina dakigu gertatzen dena ez digula kontatzen ez aitak ez amak. Seme alabek hasi behar dute goizeko lauretan, han isilikoztuka berriz ere, ilunetan, harakatzen, aber non demontre dauden giltzak. Ze zerbait dago nonbait gordeta oso giltzapean. Eta seme alaba konturatu indira. Eta biltzen nahi dira. Eta elkarri kontatzen diote, hipotesia dituzte. Baina batez ere nahi dute hortik biziek atera. Eta hasita atera, osatuta atera. Hori da gertatzen nahi dena. Eta hor da bitxaropena. Bestia, ez dakigu non dago. Honeaino gure mezua, ez da Joseba? Bai, nik uste dut nahikoa esan dugula momentuz. Bai. Eta, gonbidapena da ere ekintzen barruan, guk gaur egin dugun bezala, bien esan nahi zu, hau hitz egiten nahi gehan hau telefonoz guazen pixkat zabaltzea. Eta zuetako bakoitzak danak daukagulako zerbait esateko, danak aigelako kanpo esperientzi desberdinak bizitzen, barne esperientzi desberdinak bizitzen, eta, holako xeko mezuak zabaltzea. Agertzeko momentua da, baita ere kamera aurrean. Agertu behar du milaka pertsonak, milaka diskurso desberdinez eta milaka sentipen desberdinetatik.
Beraz, gonbidapena hor dago, eskerrik asko denoi. Eskerrik asko, eskerrik asko. Eskerrik asko, Lander. Eskerrik asko, Lander, eta laizter arte. Agur. Gero arte.